Aupa laguno! Jauki! Arratsaldeon lagunok! Hau da sorpresa eman didazuena, hau da giroa! Eta zuek zer modu zaudete? Badakit egun hauetan, Euskal Herriko herri askotan, inauteriak ospatzen ari zaretela, baita eskuitian ere. Baina gaur, hemen, izugarrizko magia eta sorpresa emango dizuegu. Aizue, eta zuek ez alduzuen mozorrorik ekarri? Alferrik izango litzateke, zure itxura hori hobeagotzerik ez dago inola ere. Gaur lilura garria etorri zera, neska. Eskerrik asko, txirri, gorritxingo nauzu. Kontu bat. Baldakizue txirrik mosorrotzeko, inauteriko mosorro adarbikaina lortzeko, gomatxo txiki bat besterik ez duela behar. Gomatxo bat? Bai, gomatxo txiki bat besterik ez. Bai horixe, Mira, buru atzetik, belarriak lotu, eta kareta bikaina ateratzen zaio, morokatua! Mirri, iauteriko txistosoenaren sari nagusia irabazi du. Bai? Eta nork eman behar dit? Ni neuk emango diat. Aizue. Utzi ikamikak alde batetara eta gaurko abesti berezirik prestatu alduzue. Baina, galdetzeare. Horixe. Argitxetan, Begira, abestiarekin batera egiteko, aerofagia prestatu dugu. Aeroze esan du? Aerofagia. Aerofagia. Mirri, aerofagiak ik mondejuak jaten dituanean, botatzen dituan, korroskan azkagarri horiek izan ditut. Hemen prestatu duguna gaur zuen guztionzat da koreografia. Tira, egintzak dantza motel! Txiribiton, honek iretzea eginik. Ega bat txotxolotua zebinek. Aizue, kantua aukeratua baldin baduzue, abestu lasai. Eta ni bitartean lurrupinen bilanoa. Izan ere, uste dut txarangarekin trompeta jotzera joan dela. Agur ba. Aizue kuadrilla eta zuek denok prestautzaudete kantuen azteko? Bai! Eki orduan, altza ipurdiak zerlekuetatik eta zuek ere, aerofagia egin, Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogeigarri astuna, divertigarriena, naizkatzen gaituena. Amodioz tronore, tio eta dolore, Etxeko eta turista, zara zu telebista. Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko, Digimisa sokeda, ez ikusi sobeda. lagunekin ibili, maizu marrira kurri. Programa honak hautatuta ez hipnotizatu. Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Gaurko programa bero dago.
Gustatu zaizu hasiera? Ba, horrek ez du zerrikusirik Elbiren rulotean gertatzen ari denarekin, ez du parerik. Ikusi nahi alduzu bertan gertatzen ari dena? Bai, nire rulot polita. Ze triskantza. Gainera, usain txarra hau. Algi! Matxin. Baina, zer gertatu da? Hemen, Matin, zer gertatu da? Lakurreta. Lapurrak izan direla. Nire rulotean. Eta zuk ez dituzu ikusi? Ez, oso isilik izan dira. Profesionala, mortal profesionala. Baina, hemen egonda zer edo zer entzun beharko zenuke. Ez gadakizu, ni siestatik esnatzea, hartzak irerniziotik, ateratzea goño zailoga dela. Bai, eta gainera, gauza asko falta diria. Eta besteok, no de besteok? Jundira. Jundirela? Lakurrekin jundirela. Nola lapurrekin jundirela hori? Ezinezkoa da. Akizu, Ritxi tartean egonda, edo zer egozako zilerela. Ritxi? Zer egin du Ritxi? Ritxi seguruenik lakurrek esandakoa gaizki ulertu eta beriekin jundirela. Ez dututik ere ulertzen. Eta karnabalek direla eta ni guztiz despistatua eta begira. Lasai, Elgi, lasai. Orain, leku gehiago izango dugu besteontzat. Eta gainera, leku horrek txerrikorta gaten zuen. Denak inaetrotan kilatuta. Barkatu, baina hau ez da txerrikorta bat. Eta gaina ni gizon garbia naiz. Baina ez duzu korta usaina zenbatzen, ala? Ba, egia zan, bai, ona sartu naizenetik, usain berezia nabaritu. Berezia, kakao usainari berezia deitzen dionek. Zer esan duzu? Kakao usaina dela. Baina nola esan duzu, Matin? Kakao usaina dagoela nien motel, kakao usaina. Barratxe duzu motel. Kakao usaina dagoela. Gizon hau, joratzen hasia dago. Usainan dagoela asuntoa. Txerrikortanetan gizitzeak neuronak zikindu dizkio. Egon isilik eta entzun, badaki zer gertatu den. Zer? Kakao usain da lapurra. Ez, kakao usain. Bai. Gerekiratxa. Jakina. Eta orduan, zer ingo dugu? Ez dakit. Zuk ez dakitzu, nik ez dakit. Zerbait egin behar dugu gure lagunak askatzeko. Baina zer? Ez dakit, baina zerbait pentsatuko dut eta horretarako denbora beharko dut. Tira, hau da hondamendia. Hau da disgustu hartu duena Elbi gaixoak. Xiar, Elbiren rulotea, izugarria izan da, hekatonbea. Tira, lasaitu, Lurrupen. Elbiren panpinak, inoiz ikusi dudan ekintzarik krudelena izan da. Bai, badakigu dena ikusi dugu, baina hemen pulamentu pixka bat jarri beharra daukagu. Tira, beste lagunei abisatu behar diogu ze gertatu den jakinaren genian jarri behar ditugu guztiak. Ados, Ixiarre, bere ala nator. Elbi gizajoa, nola egongo ote da, lur jota ziur. Eta Txan? Txan, aste honetan bidaiatzera joan ote da? Ez dut uste, berari inauteriak asko gustatzen zaizkio. Auskalo non sartu den. Ez da posible ez. Txanetzat inauteria sakratua dira? Biep, lasai, Xiar, lasai. Iopa, arratzaldean ara da brutxoak. Hola.
Bueno. Eskerrak etorri zaren. Bai, ze kezkatuta ala. Egia esan bai. Baina, behitu, Euskal Herrian, festa inauteri potenteak antolatzen ezagututa, nola gelituko nintzen ba Afrikan? Egia. Esan dizuet bai, berarentzako inauteria sakratua direla. Bai, Afrikan ez dute horrelako festarik egiten, ez. Eta, ikusi aldezute, ze dotoren ihua. Dotoren ihua! Behitu. Bai, mozorrau, zer ikusi handia daukan gaurko jokoarekin. Ikusi nahi aldezute? Oso ondo, baina itxoin, isiar, hasi aurretik gauzatxo bat. Ze maltzurkeria egin dion kakusainek helbiri? Lur jota daota? Barra beskeria galanta egin diote, bai. Zu hemen zauden bitartean, ni gauzak nola dauden ikustera nejoa. Oso ondo, ados, majerekin diogu? Bai, bueno. Hello, McCain! Nere Ipar Amerikako lagun bat, hoi esatezian. Hello, McCain! Aldakitze zertan mozorratuta nago. Bakero erderaz, eta euskeraz? Zaldun edo baserritarra. Bai, Ipar Amerikako cowboy, bakero delakoiek, Euskal Herriko baserritarra dia. Hemen gurdi zibiltzen dia, eta han zaldiz. Baina azken finean deno baserrian bizitzen dia. Bai, horietako lagun bat ezagutu nun. Bai, McCain jauna. Beti esatezian berriro esango dut. Hello, McCain! Oida, tipo ospetsua. Hain zuzen ere, eskutartean ikusten dezuten txanoa, McCainena da. Benetazko cowboy, txanoa. Gustokoa? Bai, adi. Aldakizuten nola lortu nun txanoa. Karta joku baten bitartez, McCain jauna erroka handi jarritzian. Eta bai, 3 karten joko egin zian. Eta horrelako esan zian, asmatzekotan, txanoa zuretzako. Eta txanoa nun dago? Neure buruan, beraz asmatu nun. Baina prest zaudete erronka berbera jasotzeko? Prest zaudete erronka berberi aurre egiteko? Adi, beraz txanoa, irabazten balin behazute, zuentzako. Txanoa bertan utziko dugu, eta kartari ekin. Zer dago hemen? Zenba karta? Oida, Jan Andreok zuen muturren aurrian, 3 karten jokoa. Ez, 3 karten jokoa egiteko, derrigorrez, 4 karta behar dira. Adi, bata, beltza. Ikusten da? Karta beltzau, zuentzako. Ondo? Zuek kartan beltzarik, beltzaren atzetik ibili bartzarete. Eta beste 3 karta, xuria. Ondo? Adi, ez dut errepikatuko. Beitu, hartu, sartu, itxoin, beitu. Hartu karta beltza, txurin artean sartu, itxi, eta bain txuri aurrian, txuri atzean, eta erdin, buelta ematen balin badiot, erdin, beltza, aurrekoa, atzekaldean pasatzen balin badet, aurrian zer da, atzekaldean, txuria, oso motela zabiltzate, berriro, aurrekoa, erdia pasatzen balin badet, zer dago? Zer dago? Beltza, eta aurrekoa, atzekaldea pasatzen balin badet, zer dago? Oso hortxa, beitu, txuri, beltz, txuri. Beltza nundo? Erdian, oso, gaixo. Adi, ez, batak esango du goian, besti esango du beian, ez, karta guzik, txuri adia zeren eta beltza, maigai, eskarrik asko, eskoiti! Hello, mate! Adi, itxoin. Oso ondo, hementxe iritsi kontrajarria daude, errepikatuko dugu. Txuri hartu, bertan utzi, adi, beltz hartu, bikarten erdian sartu, eta hain bai. Aurrekoa, atzekaldea pasatze karta dokagu? Hoi da! Aurrekoa, atzekaldea pasatze karta dokagu?
beltza oso ondo. Eta aurrekoa, atzegaldea pasa, ze gertatugu? Ze gertatugu? Txuria, oain bai. Adi, hor dago. Ze karta, nun dago beltza? Nun dago beltza? Erdian, ez lagunaken. Oain denak txuria dia. Beltza, mai gainea etorri da beti bezala. Ei, txalo bero bat, eskarrik asko. Adi, txo. Gauzatxo bat egingo dugu. Beno, adi, lasai. Oraindikan ez zarete ohartu. Jokoaren mamia nun gordetzen dan. Karta beltza beti mai gainean asaldukoa. Baina, haze ingeniero taldea bildu dugu, Beitu, azkena, Karta txuri hartu, bertan utzi. Karta beltz hartu, bertan sartu. 1, 2 eta 3. Oain denon artean. 1, 2 eta 3 karta, Jan Andreo. Nun dago karta beltza? Aurrian, erdian, edo atzian. Nun dago? Mai gainean. Azkarra zarete. Baina zuek azkarra baldin bazarete, magoak pitxin bat gehiago. 1, 2 eta 3. Beltza zana, txuria. Eta txuria zana, beltza. Eskerrik asko! Bueno, hello, Matei! Azeki, urrengo arte. Agor! Elbiren rulotetik nator, eta guztiak oso itxura txarra hartu du. Isiar oreja. Kaixo. Kaixo. Elbiren rulotetik nator eta arazo guztiak konponduta dago. Trompeta jole bikaina zara, baina ez da hainbeste. Ez duzu ezer ulertu, Isiar. Elbiren rulotetik natorrela eta arazo guztiak konponduta dagoela. Tira, hitz egintzazu argi, zer egin duzu oraingoan? Elbiren rulotera jo naiz eta panpina guztiak berreskuratu ditut. Benetan? Bai. Nola? Beno, nik zera, hasi naizen... Hau poza, azkenean dena konpondu da. Bai. Oso polita dena, Enako oso posi gaude, baina... Nola lortu duzu zuk panpin guztiak berreskuratzea duzun aurpegi inosente horrekin, Mirri, gertatu dena aztertu, aztarnak jarraitu, eta ara, amaitu da betirako Elbiren arazoa. Eta ze aztarnak jarraitu dituzu ba? Informazio hori sekretua da, konfidentziala. Meserez, Lurrupin, meserez, gu artisto gure artean ez dugu sekreteroik. Tira, kontatu iguzu, nola pasatu da dana? Txirri, sentitzen dut, baina ezin dut esan. Ezin dut. Ez dio bat ere susmonik hartzen kontuan, Isiar, saia zaitez berriro, saia zaitez. Lurrupin, ez diguzu ezer esango? Niri ere ez? Mesedez, pistatxoren masikira. Ez eta ez. Isiar, egingo didazu berriro horrela? Pistari gabe zirririk ere ez. Aizue, gauza da, dena pozik egon behar dugu, ez da? Dena konpondu da, panpinak berriro ere Elbiren rulotean dabe, ez? Orduan, dana ondo konpondu dela ospatzeko zergatik ez diogu Elbiri kantu bat eskaintzen, Arrazoi duzu, Txirri, musikak bihotzak alaitzen ditu. Baina. Ta kantu hau neri eskainiko didazu, ez da?
ez da pentsatu eriz, ni pentsar! Nahiko haiten dugu zu bezalako tipo itxusia gure aldamenean aguantatuta. Hoxe, batako litzake ba? Txirri, txiribiton, txiribiton, gora, Elbi! Eta batez ere, gora, katxondeoa! Aizu, hemen daukazu, erritmo berria. Jarri dantzan, oraintxe bertan, oinak eta gerria. Inoixo, triste basore eta laniz gainezka. Gokana etorri, alakorik ez da. Oinazte guzti entzako, erremedioa. Malkoak bihurtzen ditugu, irrifar gozoa. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide ona gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baiet, baiet. Malkanot, bilim-bilim-bolo, kanta desapean. Asmorik ez dugu inorzeko pakea. Txirri-mirri eta gure txiribiton, 8. marabila. Pozaren leio guztiak zabaltzeko maratila. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide ona gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baietz, baietz. Baietz. Horan arte ezin inolaz ere guztiz animatu. Hirurok ederki asko dakigu, zuek nola zirikatu. Gorputz hori kilinkalan dardarka, gugi gauza erreza da, eta... Baina eskenan nango itzen dena, hartaburu edo gaitu nalanta. Elken dituta balore modura, norkaterako xai. Nantzan asilea banatuta, amona zu ere bai. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide ona gara benetan. Txirri-mirri eta txiribiton, kuadrilla traketzena, baietz. Txirri-mirri eta txiribiton, adiskide ona gara benetan. Txirri-mirri eta... Hemen zaudete. Elbi! Eskerrik asko lagunak. 2000 esker, 3000 esker, 4000 esker, 5000 esker. Eskerrik asko, benetan. Lase egituna. Ara, adiskide artean normala da hori, ez dala? Asko pozten gaitu zu pozik ikusteak. Eta, por cierto, zenin elegante etorri zaren gaur, Arazoak konponduta, iautirekin disfrutatzeko ordua da. Jupi! Ohar txiki bat. Urrengoan, rulotea ondo itxi, Nahi duzuna, alarma piztu, krisketa bota, zerraila jarri, katea lotu, baina ikasten duzu zure etxean modu txukunean izten, Kopela, jakin behar da, Eta Lurrupin, eskerrik asko nire panpin guztiak berreskuratu dituzun. Eskerrak. Elbi, ez da ezer izan. Agur eta hore zure habilitateari. Barkatu nik jumiarret, Bai. Agur. Kausen? Ez da zer izan, Ez da... Txiton, kakusain? Kakusain putre sistina, Oski. Erakera masitoen familiak, kakusain hasiko garria. Urrengoan agertzen denean, harrapatuko duk eta tinbidamba, Hortz guztiak kale jiran jarriko izkiot, Oxe, tinbidamba, kausen! Da! Baina, lasai gero!
Arratsaldeon! Fofo! Gaur doktore gaude, ez da? Zergatik, ze gaur, ilautiritako lehiaketa batean parte behar dugu eta, ez da, fofo! Etortako begira, nola, iritsege, zer da? Hau tirante besterik ez da, utzi pakean, besterik, bueno, eta, tirante kodota. Bai, tirante polita, utzi pakean, Eta horregatik, tirante kodota. Tirante polita, utzi pakean. Eta horretarako, utzi! Ai! Baina, bueno, gaur ez naiz azarretuko, eta gainera, ikusten duzue, ze elegantea etorri da gaur gure Fofo! Baina, barkatu, esaidazu, ze mozorra dau. Benetan, Fofo. Superwoman. Emozionatuta nago. Zen eta, mozorra honekin, segurazki, irabaziko dugula gure lehiaketa, ez da, Fofo. Nola, barkatu. Nola esan duzu? Fofo. Baina zenbat aldiz esan behar duzun, ez dela sisi esaten. Nola esan behar da? Nola esan behar da? Errepikatu, nola esan behar da sisi? Fofo. Esan berriz? Hori, asko guztaren zait. Gehiago? Berriz, azken aldiz? Baina, zer dau? Zotina! Ez kaskatu. Nik ezagutzen dut remedio bat zotila kentzeko. Begira, hemen daukat ur pixka bat, edan, eta zotila dezakertuka. Edan, hori da. Nahiko da. Nahiko da. Ni zotina dezagertzen maizua naiz. Berriz. Beste remedio bat daukat. Begira zer ingo dugun. Zuk arnasa sakon bat hartu, eta guk zazpi arte zenbatzen dugun bitartean, aireare eutxi eta kitxo. Urte dazu? Venga, hartu arnasa. Gehiago. Eta guk zazpi arte kondatuko dugu. Guazen ba. Ba! Bi! Iru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Sisi! Eta orain, presaude, bota! Juna ezaizu? Maizua naiz. Berriz! Zotinio naskante! Baki zer ingo dugun. Egira, men daukat remedio on bat, ikusiko zue. Sisi. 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 Baina sisi. Baina sisi orain hartu duzu sustoa. Sisi, ni naiz. Sisi. Kuna ezaizu. Zotina. Konponduta. Berriz. Ez dakiz zer egin. Nire amama maitia. Baukat. Nire amamak baziukan erremedio on bat zotin guztia osoa betiko eta betirako kentzeko. Ez didazu ezin izten? Bai ala ez? Eta zuk sinisten didazu? Ez? Begira. Sisi, ondo jarri, begira,
Si. Eta orain... Si. Aha. Si. Aha. Osondo! Desagertu da zure zotina. Primeran, orduan ja, prest gaude, ba... Orain ni... Orain ni zotinarekin... Zotina... Guazen emendik, jungo gea askoiteko iotri eta ea behin goz, juargarekin desagertuko dena laiz. Guazen, sisi, guazen emendik, guazen... Kaixo, Albi. Jun baino lehen, eskertu behar dizut. Lagun ona zea, eskerrik asko. Mesedez, Elbi, iaia nahi gabe izan da, eta... Baina, esan gauza bat, nola aurkitu dituzu nire panpin guztia? Beno, zera, histori hori oso luzea da, eta urrengo baten kontatuko dizut. Barkatu nihun behar dut, Gero arte... Zizi. Eta? Nonote dago, Ixiar? Bakarrik utzial naute ba. Zerbait asmatu beharko dugu, jolasen bat edo? Jolasteko gogoa daukazue? Bai? Ba! Ondo da, denok erne, gaur egingo dugun jolasa oso ondo ezagutzen duzue, ikusgarria da. Lehenik eta behin... Kaixo, Ixiar? Oso ongi, Lurrupen. Oso ongi, ederkiari zara, ze gustorari altzara? Ba, zera, aspertuta nengoen hemen bakarrik, eta ni, ba, zera... Aitzakiak, Lurrupen, aitzakiak. Beno, ez da berriro gertatuko. Ziur? Bihotzez damutzen altzara? Ixiar? Bai, bihotzez damutzen naiz. Aizu bikote, entzun gauza bat. Begira, bi alkandora hauetatik, ze iruditzen zaizuen niretzat egokiena. Honoko hau, iruditzen zait gerrialdea apur bat estilizatu egiten didala honek. Baina beste honek berriz, ez dakit, nire bularralde gihartzu hau areagotu nabarmendu egiten dit, ez? Arrazoi duzu, bigarrena asko zeubekiago geratzen zaizu. Bai, dudabarik, alkandora horrekin eta txapel horrekin, Euskal Herriko Artzainen nekazaria o lehendakaria ematen duzu. Bai, mira, hori zen guztia, mila esker, gero arte bikote, agur. Aio. Zertan ari ginen? Ba, jolasen bat asmatzekotan, edo? Egia, ez segundu bat bera ere galdu. Datozela jolaskideak. Hona hemen gaurko jolaskideak, hemen dira lau sorgin. Bata bakarrik baldin badore sorgin jantzita. Kaixo, arratsaldeon ezagutu ditzagun, zuen izenak? Jone eta Amaia. Jone eta Amaia. Jone, printzesa, eta Amaia, sorgina. Baina Jonen azpian, soineko honen azpian nik uste sorgina handi bat dagoela. Ez tala? Ez. Ez dakipa. Aizu, Jone, zuri futbola gustatzen altzaizu? Ez. Ez zaizu gustatzen. Eta penaldietan ona zaren edo txarra zaren, ez dakizu? Ez. Ba, gaur ikusiko dugu. Eta orain ezagutu ditzagun nire ondoan ditudan beste bi lehiakide hauek. Zuen izenak? Olatz eta Paula. Ama Paula izango da, ezta? Nongoak zarete? Azpetikoak. Azpeitikoak eta jolasteko gogoa handiarekin? Bai. Tira ba, Ixiar nahi duzunean prest gaude. Esan bezala, zuek ongi ezagutzen duzuen jokuan arituko gara, penaltien jokoan. Beraz, goazen denok gure lekuetara. Ba, guztia prest bada, gaurkoan Olatz eta Paula hasiko dira. Penaltiak jaurtikitzen prest zaudete, bai? Ba, nahi duzunean, Olatz, tira! Bueno, aurreneko bat, Lehen gola, tira! aurrenekoa. Bigarrena barrura. Ederki, Paula! Hirugarrena ere barrura. Ia. Laugarrena barrura. Zuten dituzte, eh? Epa, hau kanpora junda. Esan dudanik, eh?
Bosgarrena barrura. Oso ondola, zegarrena. Ia, 7. kanpora. Ia, 8. baloia. Epa, kanpora. 6 dira barruan, 6 dira. Eta bukatu dira, batxalo handi bat, 6 gol sartu dituzte. Tikain. 7. Zazpi, oso ongi. Bueno, bigarren bikotearekin joko dugu orain. Hori Eta da. Jone prest dago, txon, Jone, osai. Nola gustatzen zaidan itxon jaraztea. Eman du lenda bizikoa eta asaitu zen bajokoa. Ia. Berak eman dozida. 2 kanpora. Ia, 3. baloia. Gure printzesa. Oh, kanpora. Ia, Maia, sorgin horrek Opa. sartu du, bai, sartu. Lehenengo gola. Txalo bat aizue, animatzeko. Hori da. Behin egunean jartu duzunak, bakarrik dakitzen bat Ia. gustatzen den gota sartzea. Haupa, 2. barrura. Venga, 3. Oso ondo, 3. ere barrura. Ia, Jone. 4. ere bai. 5. ere bai. Beno, berdindu bidean dira. Epa. Eta azken baloia denez, 6. sartu dute txalo handi bat eta guazen denak aurrera. Ja, Bai, bere lanatorre. ongi da, zatuzte. 6 eta 7 pareko ibili dira beraz. Bikain jarduntzarete, Oso ongi, olat. Zu lehenago ibilita zonduen futbolean? Bai. Eta penaltia jaurtikitzen antzeman da. Zuek ere ongi jarduntzarete, ezta? Bai. Batxalo ondo bat, nahi dut bikota hauentzako, laukotenetzako lehigia. Hona hemen, burrupinek ekarri dizkitzen. Domina, goroigarria, diplomak, bueno, denetarik dugu hemen. Altzaporroko irudia, zepolita, eta diploma. Oso ondo. Bueno, esan bezala, laukote kuadrilla hau, sorgin kuadrilla hau, horratzek aldera emango dut. Zan ere festak aurrera darrai. Gero arte lagunak. Agaztion, izan untxa, biziki kontent niz, zuen artean izanik, ni Jean-Baptiste Marixala honuzue, Baionako kuizinerarik handiena! Enauzu ezautu! Baina aizue azenolako mozorro politia egin dudan aurtengo iauterietarako ez da? Aizue, eta hau nik bakarrik diseinatu dut gainera, etzazuela uste. Benetan dotorea ez... Sí? Oh, txiriton. Hau izango da Atilano, mentxedez. Hau estela Atilano zukalderi famatu ez. Atilanok bizarra dauka baiet, Ez du gezente ditzen babolio. Hau bestia izango du, noski? Nola da beste hori, bai, subi baja. Egia, subi baja mostatxoa dauka. Ze subi baja eta ze bajana, Mirri eta Txibiton. Ni nauzue! Irri! Enauzue ezagutu! Ai, ze mozorro politia egin dut, Mirri eta Txibiton. Nik bakarrik diseinatua. Eta urtengo iauteritareko, sari nagusia irabazteko, inongo problemarik aukiko ez duena gainera. Sí? Euskal Herrian inauteriko sari nagusia, Txibiton? Eta espero duk irabaztea? Gatzik gabeko txatxilipur ditxura horreki. Metxedez. Kategoria basaudeko haindik munduan, Neuk irabaziko diat, sari hori. Txirri? Zer? Zein da sari hori? Esango dizut, Mirri eta Txibiton. Euskal Herriko irabazlea, Brasila joango da gure herriaren ordezkari han izatera. Rio de Janeiroko karnaboletzara izkiriak. Txibiton, Brasilera joango gaitu! Brasil! Y por días será. Brasilen
futbolaria famatu ditu. Ideia bikaina, bueno, mirrik izaten dituen guztia bezala, Badakizu zer ingresaken? Zer? Irukote mosorroa, izan daiteke Rinaldo. I Rolando, eta ni izan ninteke nola zea beti diskotekatan ganberroarena eta bromak egiten ez da. Bromario, ni Bromario. Aize, Mirri eta Txiribiton. Eta nork esan dizue zuei Brasila joek zue joan berdu zuela, Nik bakarrik diseinatu dut nire jantzia. Nik bakarrik. Bai, Bakartasunean bakarrik, Bai. Bakarka? Bai. Bai. Gizona bere bakardadean? Bai. Eta zen, iretzako bakarri zizeinatu duk. Tira. Eoskorran lakoa. Tira, Mirri eta Txiribiton, inbiriak, tripak iskaltzen dizkizuet eta. Begira, zuen mesederako gauza bat egingo dut, Talde mozorro bat prestatuko dut. Eta honela, bai, ikusgarriago izango da. Nahi duzu da? Bai, aitortu berriat, idea dikaina izan dut. Hiru sukaldari izango baituk, hiru euskal sukaldari. Hoxe, I Atilano, I Zubibaja, eta ni Jartzak. Seguru, eskeniko digutela kontratua, jogur iragarki bat egiteko edo. Mirri, Txiribiton, egia esan, gure zera horren mozor horrek badu euskal sukaldaritzarekin zer ikusirik, baina, tira, bera, zoazte hor albora, hor utzi ditut zuentzat prestatuak zera jantzi horiek, tira, zoazte eta bizkor jakingo duzu. Bai, bera besakatu zen. Aizue, arrituta geldituko zerate diseinatzaile Apalonen artearekin, aizue. Nire imaginazioak ez baitu mugarik. Brasila joango gara Euskal Herriatik, eta han ezagutuko dugu Pele futbolaria, Ezagutuko ditugu Amazonetako ibaiak, oianak, Copacabanako ondartza, Erki, diseinatzailea pala, Mugarik gabeko irudimena, Txopakabanako ondartza, Horla ikusten gaitu estenean, barrez lertuko ditu. Motel, baina gu izango gara Euskal Herriko gastronomia gorenaren ordezkaririk onenak, ez da? Ni horrela eantzita, kokolo sentitzen hauk. Saldegia, Tira. Txirri. Mir, zer. Gauzo bat esango dira gainera, Zer, Txiribiton txorizoa bada, eta ni arroz prejitua banaiz, Bai. I patata prejitua. Begira. Edo okerragoa, boniato egozia. Mirri eta Txiribiton ez dut arazorik nahi. Begira, esan dizuen lehen ere nire produkzio kapazitateak ez duela inongo mugarik. Beraz, badut beste susmo bat, badut beste ideia bat, eta badakit, beste mozorro dinamikoago bat ekarriko dut segituan gero hartu. Sí. Nola gaude. Bueno, gauza bat esango izuet, Alare, Mirri beti apaini. Beti doktore, mozorrorik itxusena jantzitare, beti poñoño eta polita. Nesaldegia. Ni modeloa naiz, Bai. Oso laguna, nola da hori Mark Blandin Blue edo. Zaute zuen Mark Blandin Blue, ez Mark Blandin Blue edo, nola da? Modelo horren oso laguna, elkarrekin ibiltzen gara, bai. Ni beti guapo. Zet? Txiribiton, jateko moduan nago baietz, San Blaseko opila baino gozoagoa. Mendaroko bizkotxoa baino samurragoa. A ber, nola nagoen jateko esan ñan denokia, ñan. Inbidia, ñan. Mirri jagarria. Justen, Herri beti da. Ai, honek sinistu indu, Txiribiton, lagundo. Txiribiton, honek jan nahi nau. Txiribiton.
txiribiton, txiribiton, baina horrek dena zizten du, ba, boli honek. Txiribiton, txiri. Alde, honek jarri, nau. Tos, el Dior. Mirre, txibiton, Sí, subeloko maskarada edo. Ez da, pentsatu ere, Euskal Herretik Ameriketara joan ziren hartzaien omenez, egin dut mozorro hau. Azte diseinua, Ta? Da? Oso horrez, da, Rio de Janeiro nundago, Ameriketan, ez da, bertan izango gera Euskal Herriko enbajadorerik, proposenak, Noin? Ze txiribiton. Guretzat? Zuentzat jakiri duzue, zinegona duzue. Tira, zoazte albortara eta horrik ikusiko dituzue, zuentzat prestatu dizkizuetan jantziak. Segi! Ameriketa gukitua izango dute, seguru! Bizkor! Segituan ikusiko duzue, nire aukeraketaren esanahia eta simbologia izue. Funtsa eta mamia. Eta ziur naiz, Mirri eta Txiribiton, segituan kapaz izango zaretela, antzespen bikaina egiteko. Bertan baitago zuen nortasuna erro araño sartuta. Jat, tos! Tos, Mirri, tos, Txiribiton! Ay, Dios. Dos. Oh, el oh. Ze hartaldea izue. Iauteria bukatzen direnean, oinetiko, hartzaizagurra lehiaketara emango ditut. Benetan mozorroa eta pertsonarekiko simbiosia perfektua lortu duzue. Meiko ziriko! Apenas! Milioi euro pagatut ere, ez dira berreze behar dira hori jantzeko. Mabolio, kalamidade. Benetan, zuek zerate ardiak, zuek filosofoak zarete. Grazirik ikusten aldio zuen. Ardiaren espiritua isladatu duzue. Tira, Mirri eta Txiribiton nahikoa da. Beste ideia bat badut, beste mozorro berri bat. Amaitu dituk, ire experimento ziseinatzaileak egiteko garaia. Ikusitia hu ire ziseinu guztiak eta dena dituk gogaikarriak, itxusi mortalak. Hoize, beste ziseinatzaile bat bilatzeko ordua iritsi du. Beste bat? No. Bai, mira, agian zuek ere irakurri zue eunkarietan. Osea, Libe San Roman nola dan? Edi ziseinatzaile famatuei, jubilatu egin da, seguro guri egin nahi digula, ziseinua. Libe San Roman. Libe San Roman ez da jubilatu dena Yves Saint Laurent du. Hasta kirtena. Zer, Txibiton? Hoxe, argi, Txibiton, oa eta ziseinatu zakik nahi duana. Bartolo Flautonek baino beto ingo du seguru. Hoxe, argi. Baina, Txiribitonek egin behar di diseinua? Hori ze baietz. Baina, honek ez di jakingo, ni bezalako talde mozorrorik. Baina originalagoa eta politiagoa seguru egingo dik. Eta berak atuetzez behik, nire honek egingo diat, seguru, arra egingo diat. Hori ez da posible, Mirri. Ik sekula santan ez duk ideia tajuzkorik izan eta. Inoiz ez. Inauteriko ziseinua gainera, mozorrok, nire espezialitatea dira. Bai, iauteritan espezialista izi, tia ba, botazak diseinua, irrikitan neok eta diseinuen berri jakiteko. Ba, izan gintezke, esaterako, ba, izan ginteke D'Artagnan, eta zuek biok, 3 mosketeroak, Athos, Potros eta Aramis Fuster. Aize, Mirrik zenbatzen ere, aztu zaio zenbatzea.
Txirbiton eta ni 2 gaitxuk, eta 3 mosketeroak 3 noski. Beste bat. Ba, neoni izan indeki, On Quijote matxako, eta Txiribiton, Sancho Panza. Eta ni zein? Sancho Panzaren astua, hoxe. Ni bestelako persone prestu bat entzate ez da aproposa. Baina Txiribiton deika dagoela zirudiak. Guazemak. Ea se prestatu duen. Ixo, lagunak. Ixo, etorri azkar hona. Torri azkar. Txirri mirri txirri ditan zuek ere bai. Torri. Zer dugu ixia, zertarako barrik aituzu hola, karrazika? Oraintxe konturatu naiz, kakusain noiz eta nola sartu den gure artera. Oraintxe. Xai madarik atori, horrengoan harrapatzen duanean, kaktus bat jarriko diot ipurdian. Inauterietako nahasmena aprobetxatu du gure artean sartzeko. Burrena gure parean jartzen denean, akabo kiratzak! Horixe! Lagunok, gartza bukatu dira, eta Euskal Herri osoan inauteriak dira, baita Eskuizian ere. Baina datorren astean gurekin nahi zaituztegu. Aitu, hor gurekin den denok izan ere izugarrizko abenturak prestatu ditugu zuentzako. Agur lagunak!